lagunak, oso agobiatuta dago. Durangoko liburutegitik liburu bat eskatu digute, eta ez dut topatzen. 8 ordu nabil hemen, liburua topatzen. Eta zergaitik, non dago, ez dago bere lekuan, non gordeta dago, ez dut topatzen. Badakizue zergaitik ez dudan topatzen. Klaro, etortzen gara liburutegira, bapatean, eta esaten dugu, ai, liburua hau ze polita, eta hau ere, eta tarako ditut guztiak emetik, eta gero esaten dugu, bueno, hau non dau, hau nondik atera dut, ez naiz gogoratzen, itxiko dute hemen, eta orduan, badator liburu zaina, eta badoa topatzera liburua ona, eta libururik ez dago libururik, laguntxo maiteak, zer egin dezakegu? Hau ekiditeko, adibidez, daukagu hemen, torri, kamara hile maitea. Daukagu hemen, lekukoa, deritzogun karteltxo bat, eta erakutsiko dizuet nola erabili. Demagun, hartzen dudala, liburu hau oso interesantea da. Eta bertan liburua hartu dudan lekuan izten dut karteltxoa. Irakurtzen dut, emoten dut paseotxo bat liburutegitik, begiratzen ditut beste gauz batzuk, eta bapatean, non itxi behar nuen liburua? Orduan esaten dut. Hemen daukat lekukoa, jazta, badago. Orain, badakit, non ipini liburua, honi esker, hemen zegoen liburua. Aquí estaba el libro. Eta badakizue, zalantza ala kezka, hemen dago, liburuneska. Agur!